Kaixo, ze moduz. Gaurkoan, kontabilitateari buruz hitz egingo dugu. Badakizue, diruaren mugimenduen antolakuntzari buruz. Ea ba. Kontabilitatea, azken finean, izkuntza bat da. Beste edo zein izkuntza bezalakoa. Gizakio kasmatu duguna, enpresaren munduan gabiltzanok elkarru lertzeko. Fizikariek edo geologoek edo zergatik ez literatoek euren lanak aurkesterakoan hizkuntza edo lengoaia bereziez baliatzen diren bezala, kontulariek hizkuntza propioa erabiltzen dute euren lanaren berri emateko. Hizkuntza horri kontabilitatea deritzo. Kontabilitateak enpresaren errealitate ekonomiko eta finantzarioa hizkuntza kontablera aldatzen du. Bere xede orokorra, enpresaren balioa eta epezeatz batean kudeatze lanak direla eta balio horrek jasan duen aldaketaren berri zehatz ematea da. Enpresaren egoera ekonomiko eta finantzarioa zehazteko metodorik zabalduena, zutabe bikoitzaren metodoa da metodo honen funtsa, errealitatearen eginkizun bakoitza bi ikuspuntutik zehaztean datza. Finantzazioaren edo baliabideen nondikoaren ikuspuntutik, eta inbertzioaren edo baliabideen norakoaren ikuspuntutik. Kontabilitateren xedea, enpresaren ondarea neurtzea da. Asigara beraz, hizkuntza kontablearekin. Zer da enpresaren ondarea? Ondarea, enpresa bati dagozkion ondasun eskubide eta obligazioen multzoari deritzo. Horiek esek dira, hain zuzen ere, enpresak dituen bitarteko ekonomiko eta finantzarioak bere helburuak betetzeko. Ikusten, berriro agertzen dira bi ikuspuntuak alderdi ekonomikoaz hitz egin dugu alde batetik eta alderdi finantzarioaz bestetik. Horra beraz, zutabe bikoitzaren metodoa. Alderdi ekonomikoa aktiboaren zutabeari dagokio eta bertan sartzen dira enpresaren ondasunak eta eskubideak. Esaterako, eraikuntzak, bezeroak, autoak, kamioiak, makinak, lanabezak, kasako dirua, bankuetan duen dirua eta abar. Alderdi finantzarioa pasibo eta netoaren zutabeari dagokio, eta bertan sartzen dira irugarren bati edo enpresa bereko bazkidei ordaindu beharrekoak. Esaterako, maileguak, bazkideen aportazioak, probedoreekiko zorrak eta abar. ondarearen elementu horietako bakoitza kontua deritzon lanabes baten bidez neurtzen eta zehazten da. Ona hemen hitz berri bat kontabilitatearen munduan garrantzi handia duena. Kontua. Kontua, lehenxiago esan dugun bezala, ondarearen elementu bat neurtzeko eta zehazteko tresna da. Bertan ageri dira elementu horren hasierako egoera eta denboran zehar izan dituen aldaketak. T baten forma hartzen du eta dagokion elementu patrimonialaren balioak izan dituen irabaziak eta galerak jasotzen ditu. Kontuaren ezkerreko zutabeari zorra esaten zaio eta eskuinekoari hartzekoa. Zeta izkiak laburtzen du zorra eta atxe izkiak hartzekoa. Kontuak ondare elementuak bezala sailkatzen dira. Batzuk aktiboko kontuak izango dira, beste batzuk pasiboko kontuak eta hirugarren batzuk netoko kontuak. Aktiboko kontuetan, zorraren zutabean, sarrerak edo irabaziak zehaztuko ditugu eta hartzekoaren zutabean, irteerak edo galerak. pasibo eta netoko kontuetan aldiz, zorraren zutabean irteerak edo galerak zehaztuko ditugu eta hartzekoaren zutabean sarrerak edo irabaziak. Honezkero, konturatu zarete, bi kontuak kontrakoak direla. Kontuak egiteko orduan, kontableek eurentzat ohikoak diren hitz batzuk erabiltzen dituzte. Hitz horien esan naia jakitea ezinbestekoa da zertaz ari diren jakin nahi badugu. Kargatuk eta zorra zehaztuk zera esan nahi dute. Zehaztasunak edo idazpenak kontuaren zorra zutabean egin behar direla. Ordainduk eta egiaztatuk berriz, zehaztasunak edo idazpenak hartzekoa zutabean egin behar direla esan nahi dute kontu baten saldoa ezagutzeko, likidatu egingo dugu. Hau da, zorrak zutabeko kantitateak zenbatu alde batetik, hartzekoa zutabekoak bestetik, eta bukatzeko bi kantitateen arteko aldea kalkulatu. Kontu bat saldatu nahi badugu, saldoa kopuru txikiena eman duen zutabearen barrenean jarriko dugu. Horrela, kontua orekatu egiten dugu. Kontua itxi zera da. Kontua saldatu ondoren bi zutabeak zenbatzea. Kontu bat berrireki zera da. Kontuaren saldoa beste zutabean jartzea. Hau da, saldatu dugunean, jarri dugun zutabean ez bestean.